Telebistetako egitarau muntatzaileek ontsa dakite estresak gatibatu sozietate kitzikatu honetan loa gehiengoaren kezka bilakatu dela. Eta karia horretara, gaiaz eztabaidatzeko espezialistez mukurutu platoak osatzen dituzte astean behin. Bizkarreko mina, homosexualitatea, haragi kutsatuak, behi eroa, bikote mistoak, emigrazioa edo lo egiteko arazoak dabiltza aipamen, lekukoak eta medikuak. Zenbaitetan, jende ez mintzatzeko veterinarioak gonbidatzen dituztela. Enelankideak ez dira goaina salbu, hiri handi galduetako desbideratze moraltzat daukaten homosexualitateaz biziki axola. Zitziari dagokionez, etxekoa izan edo auzokoa hormonarik eta bere irinik gabekoa jaten dute. Ahalaz, supermerkatuko ataletan euskolabel urguilutzua erakusten duena. Bikote mistoena aspaldian sartu zitzaien ohituretan. Euskaldun neskak biarnez mutikoekin eta viceversa. Frantsesez eskontzen hasi zirenetik zehazki. Bizkarrezurrak purruskatzen dizkien doloreaz eta lo ezinaz diren emankizunak bizkitartean txatit eta mutu segitzen dituzte telebistan, biharamunetan ausarki komentatzeko. Pausa aski ez dudan momentuetan, zehatzari zaizkitkideak beti, loaz eta honen inguruko xehetasunak emanez, eskatuz, laburtuz. Lehenean barda emanaldi galanta bazen, baina berant, gero, begiak zerra ezin geratu naiz. Ilargi aldaketa zena? So egin dut ikostolako egutegietan, ez dut deus ikusi. Badakizu loa gauza bitxia dela, zer nahi ikasi dut. Noiz, nola, norekin, non, mintzalari bat bazen, 15 urteotan egiazko lorik egin ez zuena, pentsa ezazu.